Habilitas, hezkuntza. Zer nahi dik esan hori, zertan ibiltzezate bertan? Bai, bueno, da, lanetik natorrelako. Eta, bueno, habilitas da gure lantokia, ni irakaslea naiz, hezitzailea. Eta ibiltzen gara batez be, bueno, pues, hau sortu genuen oin dela 10 urte, hezkuntza filosofia berri bat sortu nahian, ez? Azkenean da legoekin jolasteko kontu bat. Eta, bueno, batez be, edukiak alde batera utzita, gehiago zentratuta pertsonengan, ez? Harremanetan, komunikazioan, sormena ere landuz, ez? Dana talde lanean egiten dugu. Eta, bueno, egia esan da gehiago zentratzea umeengan, ez? Umeekin empatizatzea, ume zein nagusi, bueno, kolektibo ezberdinekin ere biltzen gara, komunikazio kontuak, emozioak, sentimenduak, pentsamenduak, ez danak ezberdinak gara. Anistasuna oso importantea da, eta hezkuntza hitz egitea oso beldurgarria da, ez? Gaur egungo hezkuntza ere nik uste dut nahiko mugatua dagoela, ez? Orduan gure helburua da, bueno, sakontzea gehiago barnealdi horretan, ez? Umeengan eta nolakoa garen, ez? Gehiago zer lortu nahi dugun edo... Bai, nahi ondo torriko zitaiten gazte harrapako basitxan horrepak, inia ibeze bai ikasteko garen hizkuntza, letra eta legokin da hori, protso praktiko, oso dinamikoa izan biharrik, ez da? Bueno, inoiz ez da bukatzen ikasteaz, baina, bueno, hau da dana jolasen bidez, eta helburua da, pues hori, ikastea eta irakastea ondo pasatzen, ez? Aldeat juno haindik nahi guan esan, ez da? Guaindik aldetela, ez da? Guaindik asteaz gara, ez da? Nik honendik ere, ikasten dut egunero, disfrutatzen dut, sufritzen dut, negar egiten dut, eta, bueno, nire umeekin, nire bizitza da, eta nire etorkizuneko proiektua, ez? Zenbat ume askak? Pues nik astean 150 ume bat. Bale, baina nik semiak askak ere bai esan dek. Bale, umiak itzaiteke nien nire... Nik bestenekin nahikoa dut. Semia eta saietala. Bestenekin nahikoa dut, gero nereak... Osea, 150 ume inguru ibiltzeitukan gueltaka. Bai, hori da. Adin guztietakoak eta, bueno, eta profil guztietakoak. Bikain, baina, ze juteiz, eskoleta juteiz, zuek gune berezi badaka zuek berta juten dia, o nola iten dezu kudeak eta hau? Bai, denetarik, alde batetik eskoletan gaude, eta beste aldetik, pues, bulegoa badugu ere, Gasteizen, eta orduan bertara datoz ere zume guzti horiek, ezberdin, berezi eta polit horiek. Eta hor ibiltzen gara, por lanean, haiekin jolasean, ikasten, aspaldi hasi ginen, proiektu oso berezia zen, eta gaur egun egia zen. Bikain, da zemak kide zaudete bertan lanian? Bueno, gara hasieratik 5 kide daramatzagu lanean, eta orain, bueno, pues 20 bat lagun, 20 piko lagun, irakasle bezala, eta lan ezberdinak egiten, ez?